Epa lagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri Horizon Chase Turbo honetara ere apur bat aldatzearre joko motak izan dugu Rise of Tomb Raider, One Piece Pirate Warriors Lau, Total War Warhammer, eta gero ere badagolako inoso kopuru handi bat esaten dutela bideojokoak oso basatiak eta ankerkeria besterik ez daudela, eta ez daudela bideojoko normalak deitu alditugunak, eta begiratu nahi dut zergatik ezin dudan hau jarri. Hori ez. Konfigurazioa. Berdin da, teklatearekin joango gara eta listo. Eta bueno, hemen apur bat arkadeak ditugu gurekin. Eta bueno, gero kamarekin ere arazoak ditu, batez ere batzuetan nire aurpegia jartzen duelako, eta beste batzuetan esaten du gaur ez daukazu zombia dirudizio, eta orduan ezin zara atera pantalla aurrean, eta uste dut aldatu barko duhala kategoria eta dena. Batzuetan nazte egiten zaidala zuzenekoak egin aurretik. A ver, Horizon Chase Turbo Karting. Eta jarraituko dugu kanpainarekin. Kalifornian geuden, naiz oroitz. San Francisco gatu genuen, eta hasiko gara Sequoiasen Parke Nazionalean. Eta beldurrik gabe joango gara aurrera. Saiatuko gara hemen zer moduz moldatzen garen. Hau eto maneiatzen da, beraz honekin joango gara arcade karting honetan. Nitroren eta hori ez nahiz oroitzen nola funtzionatzen zuen orain. Beraz, Vale, gasolina se dejó de charto. Amargarren. Vale, suposen dut gero eta zailago izango dela iragaztea, normala denez. Vale, nitroa Spacearekin lortzen da. Azkenengo buelta. Zen horra drift on bat egitera. Hirugarren. Ez dakit honekin aurrera joatea utziko gaituen, esan nahi dut egitea kanpaina oso bat, eta gero horren arabera sailkapen nagusian
postuak gora edo berago izatea. Vale. Vale, badirudi baietz. Kotxe berrik ez dugunez, honekin aurrera. Vale, pues vuelta direla. Arazorik gabe. Vale, hor ez dugu lortu. Zortzigarrengoaz oraindik. Zazpigarren. Kurba itzia. Vale. Puntu gehiago. Ea bintzatu izten diogun hirugarren posizioari. Bueno, hirugarren. Jarraitzeko aukera ematen badigu askoz ere hobeto. Rekord berria. Jarraituko dugu. Ez dakit egon barko den minimo bat irabazi ahal izateko edo ez. Bueno, jarraituko dugu urrengo pistarekin aurrera kotxe berdinarekin. Frogatuko dugu. Honekin nitro gehiago dituela. Ea zer moduz moldatzen garen. Gainera joko hau Epic Gamesen joko izateko nahiko, divertigarria da. Ongi pasatu ahal izateko aldugun neurrian. Ez da triplea horietako bat, baina ez dago txarto. Bederatzigarren. Bosgarren, laugarren.
Bigarren, gutxeatik ez dugu irabazi, baina beno. Txarto ere ez da joan. Vale, fitxak sortzi, bost, laurogeita hamasei ondo gaitik. Rekord berria, ez dago txarto. Oh, Chile, eta txaron. Bale, lortu hartuko ditugu, ez dakit zenbat puntu, zonal desberdinak desblokeatu ahal izateko eta bat. Vale. Californian. Hobetzeko... Sei vuelta. Freser. Ez dakit nadana, hobekuntzak nola hobetu. Guazen... Hirugarren. Vale. Ondo dago, joango da beste gauza batzuk hobetzera. Ez hori ez. Hemen bera, horrelako izango da apur bat hobeto suposatzen dut. Bai, honekin. Masa mortu erdian, kotxe karrera bat. Ja, me espada desfidatu. Beste kotxeetaz. Bi vuelta.
Horrela txilera eramango dugu kotxe asko zere hobeto. Eta irazi dugu. Rekord berria. Konforme. Badirudi ezin dugula egin. Hongo da txilera orduan. Konforme. A ver, konzentrazioa. Eta lehenengo kotxe ez dut ikusten. Bale, handago. Bale, irazi dugu. Konforme. 22, gasolina 10. Ondo 22, ondo 25-etik. Oso ondo. Bidero handiagoa. Honekin aurrera. Vale, son dos no es así.
Honekin aurrera. Vale, oso ongi zara joan. Gau heldu da. Guaz... Zentratu gaitezen. Bi vuelta falta direla. Bigarrena. Bueno. Beharaina puntu lortu ditugu. Santiagora. Hala, bazen. Izan gira Euskal Herri Kartin Lobin. Bueno, hemen apur bat zailagoa da.
Helduko naiz helduko. Eta lehenengoa. Bale, heldu naiz. Euskal kartin, rock and rolli. Ongi, ongi. Ongi, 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 ongi. Agian. Agian gasolina gehiago izatea orain gertatunak ortuan izan da garrantzitsua izango da. Vale. Y segundo a ti, Ah, vale, coche guztiei. Vale. Hala, guazen. Lurrarekin. Guazen.
Hau errepikatu beharko dut. Ba ikusiko da. Bigarrena. Bueno. Okerrago izan ziteke. Conforme. Ba, zurekin aurrera. Hor nitroa zegoen. Ez. Saiatuko naiz berriro. Eta hor gainera beste partidako nire erronda.
Hain bai. Hau ja arlo pertsonalengatik zen. Ai. Bazen... Bazen... Bueno, hirugarren. Rekord berri bat. Ea honekin. Izango nuke okerrago. Bazen...
Bueno, a ver. Rekord berri bat. Fogatuko dugu kotxe berri hau. Lau nitro hiru baino beto. Hau. Agian hori hartu behar izan nuen. Caca. Ja, badakit gasolina gutxi. Etera hasi dut. Vale. Dago txarto. Ongi, zonalde berria lortu dut, ala ez. Oh, Chile lortu dut. Brasil. Vale. Batek nitro sartu du. Guazen, vale, justo horrelakorik ez dut hartu. Lortu behar dira gutxenengo batzuk aurrera jarraitu ahal izateko.
Vale. Izan gira Euskal Kartin, rock and rollin. Perfectoa. Vale, jarrai dezagun hemen. Vale, guazen. Edo txarto. Hala, guazen. Gero frogatuko dute kotxe hau erabil daiteken hasierako karreretan.
Bale, hor gasolina zegoen, eta nik ez dut ikusi, haupa ni. Ja. Badakit gasolina gutxi daukadala, ez egingo diogu. Nitro, ja. Gasolina gabe geratuko nahi. Esango nuke baiet. Eta gaina ez dut hartu. Este lugarrena. Aupa ni. Hala. Oh, nitro gehiago. Oibo. Vale, hemen erlazatu nahi zelako, haupa ni. Hemen nitrorik gabe. Esaten baira hasi dut, arazorik gabe, ez dakit zer. Eta ez ba. Orain bai. Hala guazen korrika gehiago egitera.
Vale. Bi segundo dira. Honekin. Lau nitro. Oso ondo. Hala, guazen. Rekord berri bat. No sorti milesimagatik. Puntu gehiago.
Vale, guazen berriro. Konforme. Eta txarte joan. Oh. Hau zer da. Kotxeri zer da. Bueno, gero agian hori probatuko dut agian ez ikusiko da. Hija. Ditutzi hartzen nitroa, Kabroi alenak.
Oraingo honekin hobeto. Ondo. Ez, saiatuko naiz berriro. Ai. Nengo nitro hemen erabila izan dut, bai. Bera. Ez. Bazen berriro.
Ez, tío. Bai, nahiko ze da, iepa norbait ongi etorri hemen arkadeen kotxe joko honetara. Eta naiz eta kotxea hobetuta izan ez da erreza. Venga, ya. Eta karo, lehenengo kotxea gero turnago doa. Eta mamu hori agertzen dena ni naiz askoz ere lehenago. Eta orain gauzako betzeko gasolina gutxi daukat. Bigarrena. Hau miseria. A ver. A ver. Bai, oso gutxigatik eta hori frustrazio handiegi eragiten du. Eta talka egiten baduzu askoz ere gehiago. Baina jokoa izatez dago gaizki. Gero zure mamua aurratzen zaitu eta komeriak. Eta gauza da lehen da biziko ez dago urrun. Orain lehenengo gaude, vale. Eta orain helburua mantentzera. Vale. Aupa, errekizap, mi eskerrai dagatik. Hemen gaude apur bat kotxen arkade bat frogatzen. Orain dela gutxi esan dutelako bideojokoak
bakarrak direla pertsonak akabatzea eta hildakoak egitea, eta bueno, horren kontrapur bat ekiditeko eta bar, denetek dagoela jakiteko, hemen nabil arkade joko honekin. Epic Gamesen egon zena, doainik ematen duten horietakoak, eta bueno, bere sarma badauka. Eta orain nabilia errekorrak gainditzen ditudan eta bar. Umeekin ere jokatzeko entretenegarria izan daiteke. Baina grafiko aldetik eta bar, jokoa ez dago txarto. Outrun apur bat gogoratzen dit. Naiz eta Outrunean denbora xat bat daukasun bueltak emateko eta bar. Eske Epic Gamesen batzuetan jartzen dituz bideojoko onak. Bueno, onak. Esaterako Metro eta horrelako jokoak. Eta gero beste batzuk jartzen dituzte apur bat estil honetakoak. Eta, bueno, apur bat deskonektatzeko balio dute indie jokoak. Alde horretatik ez dago bat ere txarto. Gero egia da, joko asko ere ez ditu dela iniz frogatzen, baina beno. Hemen apur bat aldatzearren. Hor gure kotxe mamua. Espikutara. Jo, Sakuraren putza. Begir, orain frogatuko dugu kotxe berri bat. Uste dut nahiko interesgarria delako eta bar. Ongi segirrek izap. A ver. Uste dut hemen zela, bai. Hemen. Eta frogatuko dugu kotxe hau. Gauzak irabazten eta bar, kotxe ezberdinak ere desblokeatzen dira. Eta hau da horietako bat. Kotxe hau bolido bat, baina azkarragoa den horietako bat da. Bai, noski. Hori da, nabil saiatzen, lehenengoa gelditzen, lasterketa guztietan, mota honietako kotxeak eta bar lortu ahal izateko. Eta batzuk diruditen baina asko ere zailagoak dira irabazteko.
Aurreko biak ikusten ditudan behintzat. Vale, hori uste dut hori bigarrena dela. Eta gero justo tupuste egiten du eta pigutera joaten zait, guzti hau. Puntazoak dira, Nitro gordo aizera. Harrapatzea lortzen dugun. Harrapatu eta gero gainditu, noski. Baina hemen helmugara heldu arte ez gara bat ere fidatuko. Vale. Eta rekord berria. Ez dago txarto. Izan gira Euskal Kartin rock and rollin. Honekin aurrera. Bueno, pizkanaka. Gero ere badaude resistentzia karrerak direnak. Edo lasterketak. Lehen izate zehazeut karrera bat iaia gasolinari gabe galdituta. Nitro erabilizan dut helmugara heldu ahal izateko.
Gero nitrorik gelditzen zara eta, bueno, partida pikutara joan alzaizu. Kagoen. Ba, berriro saiatu naiz. Eta pantailan agertzen den mamu hori ni azkenengo partidan izango nintzateke. Ja, bueno, garrantzitsua istripurik izaten ez badu, ja berandu. Ah. Bueno, berdin da. Joango gara Brasilera. Azkenengo 3 lasterketak eta zuzeneko moztuko dut hor. Ahaztu egin zaidu gasolina hartzea, hau pani. Gero beste batzuk erdian jartzen dira. Eta gasolina gutxi daukat.
Ai. Ba, bosgarren. Partidarik txarrena. A ver. Ai. Eta gaina gu laguntzen badiegu asko ere hobeto. Bueno, 3. Lehen baino hobeto behintzat lortu dugu. Ai. Eta orain bukatzeko azkenengo partidatzoa. Honekin. Osea, mapa hau justo outrun gogorarazten dit. Zertarako nahi duzu Need for Speed outrun baldin badaukazu. Guazen
Eutxi gogor. Vale, handago bat. Geltzen garen araño. Badirudi ez garela helduko kolpatu garelako eratzean. Zoritzarrez ez dut inor topatu. Bueno lagunok, hau izan da dena, mi eskerrek izapraidagatik, norbaiti eta zuzenekoan egon zareten guztioi, eturrengoan gehiago. Agur.